Prentzaurrekoa eskaini dute artea etnografia elkarteko kideek Artziniega museoaren itziraren nondik norakoak asaltzeko. Egora erdago, edo egorik erdago. Zer esan nahi du horrek izta dagoela, erdugula finantzaketarik, ezin dugula zabaltzeko gastuak zabaltzeko gastuak ordaindu eta hori da egoera. Bueno, gure ustez guk ahal edo behar ditugun pausoak eman ditugu. Momento batean azaldu egin genion udalari zein zen gure egoera. Azaldu egin genion zer eskatzen geniola zabaltzeko urtarrilean. Azaldu egin edo adierazi egin genion zein zen epea eta erantzuna gure aldekorik ez zegoenez, pues erabaki egin genuen iztea. Behin eta berriz adierazi egin dugu otsoa etorriko zela. Baina momentu batean otsoa ailegatu egin zaigu. Orain arte diru laguntzak eskatu egin ditugu. Orain arte Eusko Jaurlaritzak, pasan urtean konkretuki Eusko Jaurlaritzak eta Arabako Foru Aldundiak diru laguntzak eman zizkiguten. Eta horiei esker zabaldu egin genuen museoa. Haiei esker eta sarreragatik zabaldu egin genuen museoa urte osoan. Momentu honetan ez dakigu. Arabako Foru Aldundiak emango digun bai ala ez eta zenbatekoa izango litzatekeen diru laguntzari. Pasan urtean Eusko Jaurlaritzak aurrekontuak onartzeko edo aprobatzeko momentuan PP alderdiak sartu egin zuen partida bat. Eta eskatzen duguna da, lortzen ez baldin badugu diru laguntzarik udala jartzea faltako zaiguna. Baina hori eskatzen dugu, baina konkretuki momentu batean ja abenduaren 10-eko idazkian jarri egin genion epea. Abenduaren 28-erako eukitzea gutxienez urte honetako lehenengo hiru hilabeteko gastua ordaintzeko kopurua. Eta ez digu eman, ezin duela, eta egoera hori da.